Oraingoan formula ikusten dugu. Ikusi dezakegunez, hemen H2CO3 azidoa geneukan, eta H2CO3 hau badatorkigu CO2 honetatik. CO2, H2O, H2CO3 egiten duelako. CO2, anhidrido karboniko. Hortaz, hau, azido karbonikoa izango da, eta aukiko dugu karbonato bat. Karbonikotik karbonato. Anhidrido karbonikotik karbonato bat eratzen dugu. Horren bakarrik bat dugu ikusi, kromoak zeintzu balentzia dituen. Honetan, 3 balentziak hartzen du eta 2 balentzia dituenez, izango da karbonato kromiko. Karbonato kromiko, balentzia handia erabiltzen duelako. 2 balentzia ditu, handia erabiltzen du, hortaz kromiko izango da. Ikusten dugu, badaukagula CO3, eta hemen 2 bat, H2CO3 izango da azidoa. Azido hau nola deitzen da? Badakigu badatorrela CO2 honetatik anhidrido karbonikoari ur molekula bat batzerakoan H2CO3 egiten dugulako. Hortaz, azido karbonikoa izango da. Azido karbonikotik karbonatoa ateratzen dago. Iko-ato. Karbonato, eta kromoak 2 balentzia ditu. Handiak hartzen duenez, karbonato kromiko.